Egun on guztioi, gaurko txapelketa hon prentsaurrekora hurbildu zeaten guztioi. Galbaixo jaixea badatoz, gure herriko jai kutxunenak eta azkeneko urtitan bezala ezin falta zesta txapelketa bat. Eta zesta txapelketa horren inguruan, gaina, oinekan indar desente, zorionez indar desente hartzen ari dan, xistera proiektuen barruko txapelketa. Hiru mailatan, finalak izango ja, aurreko astean izan zian kanporaketak, eta aste honetan, izango ja, hiru mailatan neskak, gaztetxo eta helduen nagusien arteko finalen txapelketak, eta laguntzen dion, xistera eta laguntzen dion danoi, ez da kirol proa dana indartzen, beste pauso bat ematen, danon artean indar berri bat emateko, nik uste proiektu oso interesgarria dela xistera proiektua, eta ia pixkana indarra hartzen joaten dan, eta zabaltzen leku guztita. Ez bakarrik prensa lokaleta, baizik Euskal Herri mailan, telebista mailan, behar duan, nik uste kirol proba oso interesgarria da, iruditzat espektakularra ere bai, eta gure kulturako zati handi bat ere bai, eta iruditzat danok, beharko indukela elegina hori zabaltzen joateko. Orduan, horren inguruan, txapelket honek beste urratz bat izan nahiko luke, eta ia lortzen duan, jende kopuruan eta ikusleguan eta espektakularra ere bai. Hori izan da gero, aurkezpen honetan, sisterako proiektuaren presidentia ipasatuko ditza, Iboni. Eskerrik asko. Egun on guztioi, eta eskerrik asko prentsaurrekoa hona etortzeagatik, ezta? Aldez aurretik, udaletxeari, alkatetzari, zinegotzi eta orokorrean mutriko herriari eskerrak eman nahi dizkiet. Udaletxe honetan, hartu gaituzulako eta hasiera-hasieratik sisteren alde apostu egin duzulako. Izan ere, dakizuenez, sistera proiektuari buruzko lehen aurkezpen bideoan, hemen mutrikon grabatu zen. Bertan izan ziren Feliz, Txino Bengoa, Lekube, Goikotxea, bezalako puntista mitikoekin. Eta baita ere, mutriko udala, Markinako aurkezpenean han izan zen. Horretaz gain, nire mutrikora izanik, txapelketa hori berezia da niretzat. Eta esan behar dut, larun batean, ikaragarrizko poza hartu nuela, Miroez frontoia leporaino beteta ikusi bainuen final herrietan. Sistera proiektu hau, orain dela 8 hilabetea aurkeztu zen, eta nabaritzen da nola apurka-apurka indarrak hartzen ari den, eta horrela jarraituko dugu. Modalitate hau, arrobetik bultzatzen, eskolei laguntzen, eta amateur edo afesionatuei, eta gazte mailako zirkuitu erakargarri bat babestu. Baina nire iritziz, gauzarik garrantzitsuena batasuna da. Euskal Herriko klub guztiek historiako lehengo aldiz bat egin dugulako. Eta honekin lotuta gure mezua harrobia da. Harrobia bultzatu nahi dugu, zeren harrobirik gabe ez baitago etorkizunik. Eta gazteen ilusioa berreskuratu nahi dugulako. Honekin lotuta, aste honetan bertan ofizialki jakin genuen zirkuitua Mexiko aldera Kanal 10 telebistak kateak sisterako partidak emitituko dituelako. Eta horregatik, pilotariak, zuzendariak eta proiektu honetan gauden guztiok oso pozik eta ilusionatuta gaude. Eta pixka bat hitz egiteko larun bateko finalak, orain Galbaixoko jaiak etorri dira eta haiei bukera ezin hobea emateko, Miroez frontoian 3 final handiak hartuko ditu. Jaialdi larun bat honetan bertan, irailean 17an izango da, 10-etatik aurrera. Eta herriko pelotari batzuk ere, protagonistak izango dira, hasteko mutrikuko Eneritz Lizardi eta Ian Arraitun handia elkarrekin jolastuko dute, Maite Ortiz de Mendibil Gasteiztarra eta Naia Kalbo Bertsuarren kontra. Jarraian, gazte mailan, Mikel Mantizidor mutrikoarrak, Donibane Loitxuneko Ion Bidondorekin batera osatuko du bikotea, eta Markinako Iker Ibarluzea eta Donibaneko Loitxuneko Teo Laborderen aurka arituko dira. Eta nagusitan berriz, mutriko puntistak
ez dira sailkatu, baina, bueno, hor daukagu Cosme del Río eta Bailo, Anton goi mailako pilotari dira eta denok osatuko dugu haiei. Beste puntu garrantzitsu bat Xistera barruan da emakumeak. Hori beti azpimarratzen dugu. Eta ikusten duzunez, nesken final bat ere jokatuko da eta bertan hemengo bi puntistak, Eneritzetaian egongo dira. Gainera, beste neska bat ere, Izaro Arbe, hain zuzen ere, zuzendaritza batzordean eta eskolen sustapen batzordean sartu da Xistera. Guretzat, ezinbestekoa baita, neska modalitate honetara erakartzea. Izaro, benetan lan bikainetzen ari da, eta adibidez, markinaia badakaz neska pila bat, arrobian, ja lantzen hasita. Eta nahi duguna da hori, ja herri desberdineta hori zabaltzen politikoen. Eta, bueno, beste aukera bada, Xistera daka bere produktura propioa, eta internet bidez partidak daukagu ikusteko. Mutriko partidak gain zuzen izango dira finalian, eta nesken partidak ere noski, hasieratikan, eta hori web bitxartez, xistera.eus web bitxartez daukagu ikusteko. Eta, bueno, besterik gabe, larunbatean Mutriko Miruez frontoira hurbiltzeko gonbidapena luzatuko dizuet. Kalitate handiko sexta punta ikusi dugulako. Primeran pasatuko dugulako, eta gure den modalitate hau berbisteko den laguntza behar dugulako. Eta berriz ere hasiera noa, eskerrak eman, Mutriko udalari, alkateari, zinegontziari, Xistera jaso duen babesagatik. Kaixo, egun hon guztioi, mila esker, hemen zaudeten hoi, tortzeagatik. Ni esateko gauza hondirik etzai gelditzen, beste nire kideak esan dituzte esan beharrekoak gehienak, gauz pare bakarrik aipatu, eta, Jose Angelek esan duen bezala, modalidade honek zer ikusi handia dauka gure kulturakin, nik esango nuke gure kulturaren parte garrantzitsu bat dela, zati garrantzitsu bat. Horretarako hamarkadetan Euskaldunon izaera eta Euskaldunon izena munduan zehar erabili duen tresna izan da, gu ezagutzera emateko munduan zehar, eta orduan hori kontuan izanik, nik uste merezi duela ahaleginak eta guzti egitea berriro ere bere leku hartu dezan eta bere garaian izan den tresna hori izan dezan berriro, eta garai batean 500 gehiago profesional bali ziren Euskaldunak mundu hartzean zabiltzenak modalidade hori erakusten da gure izaera jakinarazten jendeari eta guri ezagutu dezakeguten, berriro ere ahalegin egin behar ditula, ez dut esango 500 piko, baina gutxineko behintzat ahalik eta gehienak izatea hor berriro, ez da munduan zehar. Da horretarako Euskadiko Federaziotik, orain dela urte pare bat eta gehiago hasi ginen proiektu hau bultzatzen eta aurrerako ideiakin, eta gaur egun zorionez bere kasa doan proiektua da Xisterako bere arduradunekin, eta esan beharra dago horretan Mutriku referente bat izan dela. Bai dano bat elkarte bezala eta bai herria bezala, erabat aurreneko lerroan egon da, ekitaldi guztietan, eta guain puzle hori osatzeko Mutrikuko udala buru belarri bultzakada hori ematen, eta ni benetan eskertu nahi nieke, bai Jose Angelei eta bai Joseberi eta Mutrikuko udalari, hain tema sensible horretan parte hartzea eta bere ahaleginak egitea bere estrukturatik bultzakada bat emateko, ez da. Dena eskertzen da, eta kasu honetan herria osorik hasi bere kluba, herriko jendea eta herriko udala dena talde bat eginik, horrei eredugarri da bestentzako ere. Eta nik askotan publikuk izaten deten bezala, Mutrikoa begiratu dezazute, Mutrikoa ejemploa ematen nahi dan bezala emateko, bestek ere, eta karril hortan pixka sartzeko, ez da. Eta, hoxe, eskerrak eman eta dena ondo ate dira, final egun horietan, eta ziur nago, frontoiak gainezka egongo dela, beti bezala, gehienetan bezala, eta, suerterik onena pelotariei, eta ikuskizun on bat ikusi dezagun, besterik gabe. Alde batetik eskerrak nahi dugu eman, proiektu honetan parte hartu duen danai, eta babesea eman dizuen danai, ez? Geure eskerron azaldu. Eta mai honetan, udaletxeai, proiektuai eman dion babesa itxik, eta sestiai ematen dagoen laguntza itxik denbora guzti honetan, ez?
Gero Patxi Jauregiri, hasieratik sinistu zuelako Xisterako proiektuan, eta beti izan dalako parte eta bide lagun eta jarraitzeko esaten. Iboni, zer esanik ez, proiektua martxan jartzen ipini intzoan alegin haitxi, eta oain aurrea teatzen, etxen dauan alegin dana itxikan, ez? Xisterako presidente bezala. Eta hor dauan Mikel Maiez Gurena ere, ezkerran egixo eman, beti urtsera gualako, bierden danian laguntzen urtia jun eta urti itorri. Eta hau esan ondoren, beste gauzatxoa bakarren komentau, eta da, Xistera taldea sortzen duan lan talde txiki horri, geure animoa nahi dixo eman ez, ze askotan proiektu bat garatzen danean eta martxan jartzen danean, gero pentsatzeu, poliki-poliki, bea oinezkungo dala ez. Ja, klaro, birian gero, hainbeste oztopokin topo etxen zean, neketzu etxen da. Eta, egun nahi dugu, danoa bezala, zelako pauso importanti izan dan, proiektu hau, martxan jartzia eta gauzatzia ez, proiektua bea. Eta, ibili egin deuen esfortzu dana eta ilusio dana, benetan merezi izan doa penia ez. Eta askotan galdetzen ganean, zetako hainbeste lan ordu galdu, gero, Xisterako txapelketa eta ikuskizun eta urbiltzen ganean, ikusten desunean gazte hori, horixe da erantzuna, ez? Orduan nik dano batetik animatzen zuet danai urbiltzea Xisterako txapelketa eta ikuskizun hontaz gozatzea. Eta kasu hontan, mutrikun, lehen amazazpixan eukik euna. Eta, beste gabe, horixe da. Partidak izango dira ez betiko tanteo klasikoetara, baizik eta setetara. Eta mutrikun, nengo dugu frogatu, amagostea. Bi set amagostea, eta enpatea baldin bado, bostea, dezen batea. Ez, nesketan amagostea jolastuko dute partida bat, eta ia hor bukatuko da. Baina gazteak eta nagusiak formatu hori izango da. Azte banima da, bikote bat, nintz izango izan, amagost eta 6 irabazten, pixkat pulsua galdu iten du partiduak ez, erakargarritasun hori galdu iten du. Eta orduan, setetan aukera dago, aurreneko irabaztunak ez dauka ziurtatuta bigarrengoara irabaztea. Bigarrengo irabazteko beste bikoteire jartzen zaio goxoki bat edo aukera bat sartuta egoteko final horretan. Horregatik, probakin eta bere egokina zer gertatzen den da batez ere ikusten duen antzako eta afizionatuentzako zer dan egokina, gustura egon dein hor nolabait esatearen engantxatuta ez da. Klub guztiak, Euskal Herriko klub guztia dago eta Lekitxo ere barruan dago. Bakarrikan Lekitxo aurten jarri du eskola martxan, orduan ez daka estrukturai eta ez do prestatuta olako torneo antolatzeko eta pixkata horrela bateko. Orduan, Patxik esaten bezala, aurten urtea da transizio urtea geuk ere ikasten juteko, nola egiten gauzak, zehakatzen daukagun, baina dator urtea begira asmoa da Euskal Herriko osuan dozen klub guztieta alaskatzen badute bentsat Xisterera, daneratzea, finalakin, torneoekin hori da objektibua. Piskat proiektu beha indartu dezan egiteko moduak ez da. Orduan, piskat bide hortatik lehentasuna emate zaiok ondo egitea gauzai. Askotan esate, 8 egin beharren, 10 egingo izkio, egitetik, baina gero hori desbara justu anima da eta denan kazgora ibiltza anima da, azkenean proiektuan behan aurkako gauz bat egiten nahi ditu.